Bueno, balbula solidoa ingo dugu estoka bihurtu izateko kapa batean, hortarako egiten du kontrol dokumento. Gure kasuan erdian dakau 75 eskubitara, minus 75 izan, ian plusean dauzkagu 50, ian minus 50. Goraka dauzkagu 2 mm mekanizatzeko eta beraka minus 77. Minusa. Separazion 150 eta offseta berri hortan uzten dugu. Berria esaten dugu milimetrotan eta deituko digu balbula estoka. Eta jaso ingo dut. Bueno, behin hau daukagularikan, hasiko gara ez zergatikan ez dizkidan minus 75 zerbait gaizki egin dut eta 50, hau bi eta beraka esan dugu minus 77. Vale, guardar. Bueno, hemen dakoagu eta marratzen hasiko gara. Kama eta erremintak kenduta, paleta geometria eta begia biztatuko dugu. Goitikako biztan jarrita, hasiko gara egiten. Vale, hasiko naiz, kanpo kaldetikan, paralepipedo bat, borobilketa daukelarikan, ez, bai, 10-ekoa. Bueno, hemen 10 jarri nahi dut. Eta eskuin ezker, dauzkat erditikan, horrela 100 eta honela dauzkat 150. Iniciar. Bueno, hemen daka bueltan. Vale, ondoren daukagu hasten ez borobilekin, borobil bat diametro 24koa, erdian, radioa, punto zentrala 00, 24koak esan nahi du 12ko zuloa, urrengoa daukagu 54koa, horrek esan nahi du 22koa dela, urrena daukagu 37koa erradioa, eta gero dauzkat minus 40ra, izan, dauzkagu bi borobil, bata 10-ekoa, eta bestea daukau radio 17. Vale, eta berdina daukau eskubitan. Vale, hau simetriekin egin genezake, baina bueno. Hemen 40 jartzen dugu eta 10-ekoa. Bueno, ja borobil guztia badauzkagu, bakarren galdizaizkio lotzea. Eta gero behar dugu baitare bat radio 60koa. Lepoa daukaguna hor. Hemen 30, horrela. Lotzen hasten naiz, konektatzen hasten naiz. Honako hau. Hemen, lerroa, eta esaten dut honakoa eta aceptar. Gero, hemengoa honekin, lerroa, berdin, aceptar. Duplikatu iten dut hemengo borobila, kontrol D, hemengoarekin, hemen konektar. Honako hau eta aceptar. Eta azkenik, hemengoa, honekin, konektar, honako hau eta aceptar. Bueno, hemen dako behar dugun guztia, solido egiten hasiko naiz. Vale, solido egiten hasteko, jarriko naiz posizio honetan, paleta irekiko dugu modelado de sólidos, lehenengo aukera crear sólido eta extrusioakin hasiko gara. Betikan gorak hasiko naiz egiten. Vale, lehenengo hartzen dut hemengo hau, dena, eta dijoa minus 77tikan, minus badaukagu minus 24tikan, minus 4. Minus 24, vale, hemen da minus 24. Barkatu, gaizki esan. Hau dijoa minus 24tikan, eta minus 77 plus 25, 25-ekoa delako. Vale? Horrela egin dezakeu.
Vale, urrena, lepo hau, dijoa, minus 52 horretatikan, minus 24. Urrena, belarri hau, dijoa, minus 24tikan, minus 24tikan, minus 4. Beidatu ondo. Eta gero, hemengo bi hauek, dijoazti, minus 4tikan, plus 2. Vale. Denak lotu ingo ditut. Hau, jarriko dugu arpegia ez, baizik eta hemengo solid guztia, kontrol, hemengo lepo hau, itxiko de dena momentuz, barkatu. Eta hemen, jartzen duena adizion, batu ingo ditut. Vale? Batu iten dut. Hemengo hau, kontrol, hemengoa, batu iten dut. Eta gero ja, hemengo hau, batu ingo dut. Eta orain egingo dituko ostea berriro solidoak, baina kenketak egiteko. Dakau, hemengo azuloa pasantea delarikan, bai, esango diogu, minus 80 plus 10. Ondo selezionatu alizateko. Eta esango, honako hau, honi kendu ingo diogu. Eta gero akau, hemengo beste zuloa, 10tikan, markatzen digu daukagula minus 14, behi gehi beste 4, minus 18. Argi, kantidat behidatu ondo planoai, hau minus 18 iraino dijoa, ondo begiratu planoai. Eta, hor dakago, solido hartzen dugu, honako hau, kendu iten diogu. Bale, badakoago ja solido guztia, eginikan, eta geldituko litzai guke, hor behia jartzen dugu, ertz guztiak hiruko erradio borobildua daude, inberduguna da solido guztiari borobilketak eman. Vale, hortarako daka omen solido avanzado, modelado solido avanzado, eta hemen redondeo, hartzen dugu horrela, eta hemengo hau daukau, bai? Eta esaten dugu hirukoa dela. Hortarako selezionatu behar ditugu ertz guztiak. Bai, ertz guztiak selezionatzeko solido hartzen dugu, eta esaten digu edición, seleccionar, selección especial, una saltzen segun, bai, paredes en aristas, solid, aristas. Bai, ikusten dut hemen, bai, orduan, selección especial, aristas, esaten digu selezionatzeko denak, selezionatzen diegu, eta esaten digu iniciar. Eta borobilketa guztiak egin dizkugu. Kentzen ditugu aristas hortikan, nahi baldin badugu geometria kenduta, solido gure hau da. Vale, eta bukatzeko. Bueno, hemen, grupo de trabajo honetan, honi deituko diogu, bueno, cambiar nombre, zergatian ez diazuzten, jarri nahi diot honi solidoa dela, Bueno, ez dituzten aldatzen, zergatikan. Bueno, hemen egin dugun geometria guzti hau, kapa batean utziko dugu. Vale? Eta beste berri bat egingo dugu. Nuevo grupo de trabajo, eta hau izango da mekanizaketa. Vale, mekanizaketa horretan egingo dugu beste bat, bai? Geometria beste bat egingo dugu. Hemengo solido hau, argi. Hemengo solido hau, a ber, hemen dako hau geometria solido hau egiteko, eta hemengo honetan beste orrialdean dagoen geometria egingo genduke, bai? Gero mekanizatu alizateko. Orduan, guk esaten diogunean hemen mekanizatu nahi dugula edo ikusi nahi dugula, bai? Hasiera batean paralelepípedo osoa azaltzen zaigu, bai? Bueno, nahi duguna da pieza hori izatea mekanizatzeko abia puntu. Hortarako egingo dioguna da
berdin zait hau bota bolsa de sólidos o de bolsa cuerpo honetara, ikusten hemen horia dagoela, simulazioan jartzen naiz, eta egiten dio dana, berdin zaio hemen edo hemen egitea, da ikusteko. Eskuineko botoiarekin ematen dio solidoari gainean, eta esaten ze tipotako gorputza nahi duan. Momentuz pieza da, utila baldin bada gorria jartzen da, mordaza bat jartzen dugunean. Esate baldin badiot estoka, beiratze gertatzen da. Esate hori estoka da, pak. Marraduna jartzen da, eta abia puntu bezala azaltzen zaigu gure pieza. Vale? Hori da helburua solido bat egitea kasu honetan. Vale? Eta ja, mekainzaketa egiteko, badibidez, egite baldin badugu lerro bat, eta esaten dio lerro hori jundeila I0an, horrelaxe, behidaze lortzen dugun erreminta hogeiko batekin adibidez, helburu hau da, hogeiko erreminta batekin, adibidez esaten dio dana, mekanizatu nahi dut, kontornoa, 2 milimetro dauzkak materiala gora, eta 0an emango dut pasada. Hau 0, hau 0. Vale, zerrikan ez du beha, preferizu programa zer ez. Eta esaten diot, hemen hasi, nahi baldima, bueno, hor erditikan, puntu txuria, eta bukatu nahi detor. Vale, eta iniziar esaten diot. Vale, pasadoi eman da, ze ikusten dugu? Ba, lehenengo mekainzaketa. Esaten diot honela, mekainzatu. Ba, mekainzatu iten ditu. Berdina, ingurak eta guztiak, hemengo kajera, beko zuloak, bale, orduan. Helburua hori da. Mekainzaketa egiteko, abia puntu bezala, bai, marra horiekin gelditzen da esaten digunean estoka dela, eta helburua da, gero ikusta benetako mekainzaketa fundizioko pieza batetikan abiaturik. Bale, hau izango litzake lehenengo pausa.